Beraz, hasi dezagun 2026ko 34. dantza soito txapelketa honi, Fandan Marinari Bidazoko lehiaketa honeri, beraz, aurrera, Juni Aguado, Ibai Izagirre, Villabona, Segura, txalo hondia! Idazkari lanetan ez diokat, beraz, hementxe, osatzen dute maila hauek. Beraz, bigarren bikotea deituko ditu, beraz,
Banoa hirugarren bikotea aurkeztera, beraz, Otzaratu, Maialen Aranguren, Aiara Ezama, Azpeitia.
Aguaz, laugarren bikotearekin beraz aurrera gotzaratu zaitezte, Naroa del Río, Aner Laza, Tolosa Zintzuki. Banoa, Koskarri, bikotearen bila, beraz, Lorena Lizarralde, Jone León, Azpeitia, txalo Miratauri.
Bagoaz, zeigarren pikotera txogun azpitetik eta errezitik etorri diren, Ego Etxeberria, Aritz Atxukarro.
gazte maila hau, 15 urtetik beherakoak, burutu ditugu 6 bikote izango dira, epaimahaikideak alde batetik Anton Mendizabal, Arantxa, Garin eta Carlos Arregi ari dira lan horietan zailkapen mailak emanez, beraien zenbakiak eta egingo dituzte ondorenan emango ditugunak. Beraz, haundiei poliki deituko diegu, bigarren zatian. Epigotiko jendea hemendik barima da behin, txarte, Pablo Ruize, laguntza ere beharko dut eta. Bai? Bai. Beraz, aurkeztuko dituet, sartu zaitezte, politikoiki gero aurkezpenak egingo ditut, banatuko dira hautzatzeak, haundien maila, 15 urtetik gorako zareketa hau 34. urtea izango da, eta hemen banatuko dira alde banatan, eta izango dituzte, txistulari bandako jotzen duen piezan, bi buelta egitarko dituzte, puntua garria da, beraz horren arabera, ondo epaimahaikideak ikusi ditzaten, egingo ditugu aurkezpen guztiak. Beraz, txistulariak nahi zutenean,
Bide batez aipatu dezan, gero, abiritzi taldea dugula erromeri talde bat da, erromeri taldea, erromeri parteak taldea egiten da, eta dantza saioak eta bukatuta beraiekin izango dugu hemen, gure azkeneko unaren festa giro hau, pazorra milionetan girotzeko asmoarekin, erromeri bat, ezteri bat, espero dugu alduzutenok eta genitzitzeatenok, bertakoak ez dakit, gero basanduko dira, kaso hendik luaren faltan izango dira, baina etorriko dira. Gero dantzan ikusi dira. Bagoaz, beraz, hasiko dugu 15 urtetik gorakoak dira hauek, gero 15 urtetik erakoak ziren, beraz, orain 15 urtetik gorakoen lehiaketa da, eta nagusien maila gehitzen dioguna, beraz, prez badaude epaileak, zuraiak, egituko ditut, etorri gontzara, Jone Abiaran, Germán Aramburu, Azbeitia!
Bagoaz aurrera, hirugarren bikotea deitzen Anoa, Lizartza eta Sopelatik etorri zaizkigu. Aurrera, Onditzez Naola, Gorka Granado, txarroa!
Nagusien mailan ari gira, dagoeneko lau bikote pasa dira, bosgarrena ere lehituko ditu, beraz, aurrera, Nora Aizpuru eta Iker Zabala, txau handi bat, Azpeitia dagoen.
laster dituko ditutze garri pikotea, posa ematen du bortzirietatik ere heldu bai zaizkigu, behintzat bat, eta aurrera ontzaratu zaitezte, Amane Uraga, Joriz Uriarte, Tolosa, Lezaka.
Goaz, zazpigarren bikotean, beraz, Andoainik eta Pasai Doribanetik etorri dira, aurrera Irati, Larrañaga, Daniel Castillo, txarroak egitza.
Bagoa, zortzigarren bikotera beraz, hauek azpeitiarrak, hauek azpeitetik etorri da, ontzaratu zaitezte, Ane, Lazaro Bazter eta Gainene Ezama, aurrera, txarro aurrera ditzak.
Beraz, ikusten zuen bezala txikien maila egin dugu handiena, nagusien ere bukatzea gauden behatzigarren bikotea emezortzi dantzari helduen mailan, eta hementxe duzue, txago handi bat mesedez, nora dabila Julen Lertxundi, Zizurki eta Zehazurki.
denbora bat pixka bat emaitzekin, pixka bat antolatzearen sariketa hau. Esker bereziak eman nahi dut Gipuzkoako dantzari biltzarrari, bai epaimaikideak izan du diren hauei ere bai. Eta nola ez gurekin hemen daukagu udal zinegotzia den Nuri Altzaga, eta beti gotiko kide batzuk ere bai, beraz, beraiekin sariketa egingo dugu, Irungo txistu bandari ere eskertu nahi dugu urtero hemen dabiltza fin gurekin, aguantatzen gaituzte, batzutan lan estrak ere eskatze izkiegu, bion ez dute sekula ezetzik esaten, beraz, eskerrik asko zuei ere bai, eta honela izango da 2026ko 34. Dantza suelto txapelketaren emaitza. Gazteen mailan saritxo bat eman nahi diogu, 12 urte artera, 12 urte bitarte dagoen ongi zalkatuenari trofeo txiki bat jasoko dute, gero beraiei emango dizkiegu beraien dietaketan olabait onara etortzeatik, eta 12 urte artekoen artean ongien zailkatu dena, Ego Etxeberria, Aritz, Atxukarro, Azpeitia, Errezi. Txalo handi bat bi hauei, beti gotiko izazkunek emango die, Ego Etxeberria, Aritz, Atxukarro, Azpeitia eta Errezindik etorri dira. Eskerrik asko. Orain beti urtero egiten dugu bai txikietan, bai handietan, jantzi honenari edo, jantzien zailkapen bat ere izaten da, eta jantzi egokienari edo saria emango dugu. Beraz, txikien mail honetan, Naroa del Rio, Aner Laza, Tolosa, Zizurki. Hemen dituzue, txalo handi bat, Ebak eman diezaria, Tolosa Zizurkildar hauei, Naroa del Rio, Aner Laza jantzi egokienari txikien mailan. Bagoaz, sariketan sartzen gera dagoeneko 3. postua aipatuko dut. Beraz, erne horratzean zaudetenak, urduri egongo dira, lehen urduri zeuden, baina orain, segurazki emaitzen zai, eta ez dut asko luzatuko. Beraz, 3. saria, Irati Aranguren, Beñat Mendizabal, Azpeitia. Xabierrek emango die saria, beti gotiko kideak. Etor zaitezte, jendearen txaloak entzutera hobeago, aurrean. Irati Aranguren, Beñat Mendizabal, Azpeitia. Bigarren sarirako ere badugu zer esana, beraz. Bigarren sari hau June Aguado, Ibai Izagirre, Villabona, Segura. Hementxe June Aguado, Ibai Izagirre, oso ernez egintzan horratzean. Bigarren saria Villabona eta Seguratik etorri zaizkigu. Eta txikien mailan 2026ko txapelketa honetan, 34. duzue, beraz, lehen saria, Naroa del Rio, Aner Laza, Tolosa, Zizurki. Xabierrek emango die saria, beti gotiko kidea, etozte aurrera. Eta saria noski, beti gotikoek beti pentsatu dugu txapela jantzi dezakela bai gizonezkoak, bai emakumezkoak, burua besterik ez da behar, torregatik txapela neskarentzat, txapela gizonezkoentzat, baita zapia neskarentzat eta gizonezkoentzat. Horrela egiten ditugu sari banaketak eta horrela izan beharko luke. Berdintasun batetik eta itxura honetatik. Naroa del Rio, Aner Laza, Nuria Altzaga zinegotziak eta Ebak saria eman die.
34. fandango harinainen txapelketa honetakoa. Bagoaz aurrera nagusien mailara iritsi gera, nagusien mailan jantziekin hasiko gera, beraz, nagusien maila horretan jantzi egokienari edo, horrela izango dira sarituak. Hauek urrutikoak ere ez, Gipuzkoarrak, Zizurkil eta Asteazutik, nora dabila Julen Lertxundi. Zizurkil Asteazu, Izaskunek eman diezaria, Betigotiko kidea, nora dabila Julen Lertxundi. Beraz, hirugarrenera goaz, hirugarren saria. Bizke bat, tensioa jarri nahi dut, akaso jetxi dialako eta berriz deitu behar ditu dalako, behar da. Nora dabila Julen Lertxundi, Zizurkil Asteazu, hirugarren saria. Pero herrite ingo jate, zergaitik jetxiote ditu da. Hementxe, hirugarren saria, Xabierrek emanik, nora dabila Julen Lertxundi. Esan bezala, Zizurkil eta Asteazutik. Bigarren sarira goaz, beraz, luzatu gabe, guztiek eman dute ikuskizuna, guztiei txalotuko diegu gero. Nik ere hanka pixka sartzen dut, badugu Betigotin ere detaile bat guztioi emateko parte hartu duten guztiei gero igo araziko ditut bakarrik gutxienez detailea jasotzeko eta argazkia handi batetarako. Bino oraingoan, bigarren saria izango duten hoiei deituko diet, beraz, onditzez nahola Gorka Granado, Lizartza Sopelatik. Ebak emango die saria, etozte aurrera, jendearen berotasunare sumatu behar da. Beraz, hauxe da, 2026an orengo zoazen zailkapena, haundien txandan ari gera eta lehenengo saria geratzen zaigu. 34. urtea. Neakako adiskidea abiatu zuen, abentura hau, orain dela 34 urte, Betigotik jarraitzen dugu, eta esan nahi dizuet Betigotik ere egingo duela hemen, erromeri parte hartzaile bat aliritzi taldearekin, Bergaratik etorri zaizkigu, lehen urtean ere etorri zitzaizkigun, jendea gustora egontzan, espero dugu parte hartzaile izate hori sumatzea zuek ere, nolabait akaso oholtzaratu zaitezkeelako, beraikin parte hartzea erromeri horretan, eta baita horbean dantza eginez. Baina orain nagusien mailako sarik eta amaitzeko lehenengo saria deituko ditut, Azpeitiarrak, Jone Arriaran, Germán Aramuru, txapeldunak. Nuri Altzaga, Eba ere bai, Itaskun ere bai. Hementxe, txapeldunak, nagusien mailan, lehen esan bezala, neskek ere badute burua, beraz txapela jazteko ere bai, mutilek ere badugu lepoa, zapia ere jazteko, eta hause, txapeldunak haundien mailan, eta nola ez, txistulari bandari eskerrak, berriz gero herrita ingo jazue, baina azkeneko saioa ingo dugu bi txapeldunekin, bi bikote txapeldunarekin. Hortxe uzue, Nuri Altzaga, Eba, Ibaltzin egotziak eta lagungarriz, pixkat jazten, txapeldunak Jone Arriara, Germán Aramuru.
Hauxe da, aurten, 34. urte honetan, izan duen zailkapena, gero talde deituko ditut dantzari guztiak betigotik emango dizue detaile bat, gero danak igo, nik esango dizuet igotzeko, detaile bat eman nahi dizuegu, bade? Beraz, zuen esku, txistulari bandaren esku, eta hauek beraien zaiotxoa egingo dute, txapela eta guzti. Zoragarri,